Kaixo eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri Gipuzkoako Foru Aldundia adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko bultzatzen ari den estrategia da. Eta era berean, Adin Berri helburu horrekin bat egiten duen telebista saio hau da. Eta adinekoen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko, ariketa fisikoa, garuneko entrenamenduak eta meditazio mindfulnessa egingo ditugu. Animatzen zarete? Goazen ba, Inigorekin ariketa fisikoa egiten hastera. Egunon zurine, egunon danoi, hemen gatoz, zelanez gaur beste egun bat, kirolaitxoko asmo horrekin, gaurko honetan indarra landuko eta ibiliko ben elementu bakarra izango da. Aulki bat laguntzeko, baina bi esnekaxa edo eta bi ur botella txiki, nik mankornak ibilikot, beste barik gau pasuek, hastera goaz. Bueno, gaurko honetan esan dute morun, indarra lantzen, behitxik gora hasikoa, venga, esku mokorren jarri, hainka bat atzin, astiro, aldatu bestera, hainkak batu, zuzen, venga, binaka, bat, bi, erdire, bat, bi, hor, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, bat, bi, venga, borobilak, bat aurrin, bi, hiru, lau, bost. Oazen atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, gora, hainkak zabaldu, ukandu gora, buru beti erdixan, hor, astiro. Bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Oazen zorbalda, astiro. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, beste aldera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, bisak aurrerutz, bat, bi, hiru, lau, bost, oazen atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, ukandu gora, bat, luze, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar eta azkena, eskuk aurreratu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, okorren jarri, behitxik eta gora, bat, gora astiro, bi, hiru, lau, bost. Esker eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, aktibaten hasikoa apur bat, hasikoa oinez, berotz horretan, vertikaltasune mantenduz, puntakin joten, besukin laguntzen. Venga, oazen hor, apur bat. Beste 10 bat segundo, jarraitzu hor, nahi da benak, apur bat goraua, luzatu, beste lan jarraitzen, bale, askatzen dotor, berriz, ba, nahi bada, edota, aulki horrekin lagundu, ikututa, segi hor, jarraitzu, venga, guazen. Bizkarra zuzen. Bale, askatzen dugu hor. Eta hirugarren eta azkena. Gertu, ba. Bizkarra zuzen. Nahi bada eta alba da, gora. Venga, guazen. Oso ondo, askatzen dut hor. On bai hasikoa, hartu ez nekaxa horrek. Ariketa bat, lehenengo ariketa izango da, ariketa bardine, ontsindoten ariketa bardine, baina banaka. Bizkarra beti zuzen, ardatzetik urten barik, oreka hori mantenduz, alba da esnekaxakin ezin bada, bape barik. Edota, bakarrakin da laguntzen. Bakarrakin da laguntzen. Venga, beste lan, gertu danok, astiro, gaur indarra, ez da abiadurarik, astiro. Bat, 80, 80. Bi, eutzi hor, astiro.
3, ezin bada gora arte, 4, 5, da alba da, gora, 6, eutzi hor, ardatz aldatu, 7, astiro, 8, 4 azkenak, astiro, 3, 4 eta azkena. Oso ondo. Laga ez nekaxo horren egozue, askatu apur bat, da berriz egin gotza, ariketa barnai, askatu horrainkak, ezin bada beti laguntzaz. Kolpe eta gurutzatu. Venga, utzi hor, gertu, guazen beste 12, astiro, astiro, bizkarra zuzen, bat. Utzi hor, 2, ardatzak aldatu, 3, 4, 5, guazen, 6, oso ondo, 7, 8, 9, guazen 3 azkenak. Bat, eutzi hor, 2, eutzi, 3 eta azkena. Utzi ez nekaxa horrek, askatu apur bat, askatzen az, eta 3. Venga, guazen gertu, bizkarra zuzen, guazen hor laguntzakin ezin bada erdira arte. Bat, 2, da alba da, gora, 3, guazen, 4, astiro, 5, igarten daia, besutan, 6, 7, astiro, astiro eutzi, 8, 9, 3 azkenak, eutzi hor, bat, astiro, 2, 3, onbai, kasu hontan, utzi, eta onbai, hon askatu apur bat, gogoratu beti, euki urtrago bat, edateko aukera hori, ontxeran gau danok, askatu hor, besuk apur bat, venga, urtrago bat eta hurrengo ariketa, urtrago txiki bat, eta hurrengo ariketa be, ez nekaxakin nengo, edo nik pesa txiki hauekin. Ezin bada, ukabiak itxi tope, ardatzetik erdixan jarri, hortik eta lurrakin paralelo. Ezin bada, aldan lekor arte. Hemendik eta onaino, ongi. Hortik eta 80 grador arte, ongi. Eta alba da, hartu pixu, eta guazen. Gertu, astiro, astiro, bat. Hartu arnaz, astiro, 2, guazen, 3, hartu berut, ba, 4, bizkarra zuzen, ba, 5, ba, 6, eutzi hor, 7, astiro, astiro, 8, gogoratu beti, lurrakin paralelo, guazen, 5 askanak, gora, bat, astiro, astiro, ba, 2, astiro berantz, ba, 3, 2 askenak, bat, 2, askatu, utzi nahi bazu maixan, zian, aulki horretan, ben, askatzen azor, sorbaldak askatu apur bat, venga, beste 15 bat, gertu, hainkak ardatzin, bizkarra zuzen, 3, 2, bat, guazen, bat, lurrakin paralelo, ezin bada, horrarte ondo, 3, guazen, 4, astiro, astiro, guazen hor, 5, 6, eta alba da, guazen gora, 7, guazen gora, 8, oso ondo, guazen gora, 9, 10, hartuko tarnaza apur bat, gehi 5, 3, 2, bat, venga, guazen beste 5, bat, eutzi hor,
bi, estiro, hiru, igarten daia sorbaldetan, lau, bost eta azkena, bost, oso ondo, utzi, eskatu apur bat, igarten daia sorbaldetan, igarten da hor, behin hartu, da bota arnasi lasai, hartu arnasi eta bota lasai, bale, hurrengo ariketa, aldo behin, elementukin, eusten, edota libreki. Hainkak zabaldukot, mokorran zabalera baina apur bat geixa. Flexinoi txiki bat, da sorbaldekin, buru beti telebistari begire eta rotazioi txiki bat. Bale? Twist, erara. Nik kasu honetan, pesa txiki horrekin nengot, nahi bozuen libre. Da hemen nengo, 30 segundoko lana, 30 segundotan. Twist hori, da sorbaldekin beti, ardatza apurtu barik, baina sorbaldekin beti, aurrera begire. Venga, gertu, 30 segundo izango hori, dano batera, utzi hor, bost, lau, hiru, bi, bat, oazen, hor, utzi hor, hori da, venga, igarri hor, sartu tirriño ondo, gogoratu flexinoi txiki hori, utzi hor. Venga, 5 segundo azkenak. 5, lau, hiru, bi, bat, eta askatu oso ondo. 30 segundoko lanaka hor, utzi nahi bozue, beti hainkekin lagundute, berutz, edota mai horretan laga. 30 segundoaka, askatzen az, eta berriz, flexinoi txiki hori, eta twist. Bale, buru beti ardatzen, gertu bazen 10 segundora, utzi hor, oazen gora, 3 segundotan, 3, 2, 1, oazen, ba, hori da, 2, venga, 3, gogoratu, hainkak, flexinoi txiki horretan, utzi hor, zuzenez, baizik eta, hor. Segi. Bost azkenak, 5, lau, hiru, bi, bat, eta askatu, oso ondo. Askatze dut hor, twist hori beti, flexinoi txiki horretan, beti laguntzakin. Askatu hor, 30 segundo, eta 3 eta azkena. Kutu negozio sorbaldak, igarten da hor, sorburutan. Eta, gertu, venga, golpe, bizkarra zuzen, 3 segundotan, 3, 2, 1, oazen, ba, venga, arnasketa zainduz, utzi hor, hori da, oazen. Tirrinez hartu, bizkarra zuzen, buru beti ardatzetik urten barik, 5 azkenak, 5, lau, hiru, bi, bat, eta askatu, hau pasuek, utzi hor, askatzen dut, oso ondo, askatu, kasu honetan, hurrengo ariketa, nahi bada, erabili aldou. Ez nekaxo horrek apur bat, pixu apur bat ipintzeko, berton, edo eta pape barik honengo, lateralidai landuko, eskuat erara, eserialdi horrekin, lateralidai landuko, nahi bada, lagundute. Algara lagundu, horman jarri, eta albora. Zabaldu, hor, bale? Bat eta bat, ardatzetik urtengo, bat erdire, bat erdire, bat erdire, 30 segundoko lana. Hemen gelditzen az, etxin dut. Zabaldu, da etorri. Zabaldu, da etorri. Hor, mantenduko az. 30 segundoko lana. Gertu, bape barik engot, zabaldu leku apur bat, tano gardatzen,
Venga, 30 segundo. Guazen, bat, zabaldu, etorri. Zabaldu, ba. Zabaldu, hor. Erdira, ba. Eskuma, erdira. Eskerra, eutzi hor. Lagundu, guazen, ba. Erdira. Eskerrera, hor. Erdira. Eskuma, eutzi. Beste bat, azkena, bat, erdira. Oso ondo, askatu hor. Nahi bazu erabili, 30 segunduko deskantzu hau, ultra bat edateko. Beti ardatzetik, eskuma, ardatzera, eskerra, ardatzera, eskuma, ardatza, eskerra, ardatza. Venga, gertu 30 segundo lanerako. Gertu, eutzi hor, 3, nahi ba lagundu. Eskuma, bat, erdira, eskerra, erdira, eutzi hor, ba, erdire, eskerra, ba, horia, 15 segundo, ba, guazen, eskerra, erdira, eskuma, erdira, eskerra, beste bat, bale, oso ondo, 30 segundoko lana, lanak burutute, venga, ultrago bat, ultrago txiki bat, eta hurrengo ariketa. Oin bai, on ibilikot. Elementuk bicepsa etxeko lurrakin. Paralelo jarri, 80 graduko angulo batekin, nahi bada esnekaxa horrekin edo eta barik. Hortik eta gora. Hemen jarrikot, hortik eta gora. Ariketa oso baten biharrenin, utzikot hor, bat, bi. Ikusten da, behitxik ez, 80, eta hor. Venga, gertu, eskatu apur bat, guazen, dano batera, eutzi hor, hartu arnasa eta, bat, bi, eutzi, 3, 4, oso ondo, 5, 6, 7, 8, oso ondo. 9, 3 azkenak. Bat, bi, 3, eta askatu. Nahi bada, utzi lurrin, askatze otorra apur bat, bicepsa galantzen, venga, utzi hor, 5 segundotan, venga, kolpe, dano gertu, 80, on eskerrakin hasikona, bat, bi, 3, 4, 5, bizkarra beti zuzen, 6, 7, 8, oso ondo, 10, bi azkenak, bat, bi, askatu, askatzen dut, eta azkena, gaurko azkena, berri zein gau, 80 gradutan, eta bilatu. Ezin bada, bape barik. Uke bila itxi tope, hor, hor. Venga, guazen. 3 eta azkena, guazen hor. Bat, astiro, astiro. Bi arnasketa zaindu, 3, 4, 5, 6, hau pasuek, 7, 8, 9, 10 eta bi azkenak. Bat, bi, oso ondo, hau pasuek, utzi elementu bi horiek, askatzen dut, eta bukari mongotzau, lusaketa horrekin, askatu apur bat. Venga, guazen dano batera, hortik eta gora. Astiro, astiro, hartu lasai, bota luze. Arnasi, esko bat atzetik, besti goitxik.
Ba, aldatu. Beti hartu eta aldatu. Venga, gurutzatzen dut atzamarrak. Sartu buru ondo. Biribildu topera. Eutzi hor. Eta gora. Estiro. Berriz buelta. Luzatu hor. Hortik eta gora. Oso ondo, lodixa aurretik. Bizkarra zuzen. Astiro, astiro. Ba, hartu arnasa eta. Askatu hor, zabaldu hainkak. Tano gerrire, hortik eta gora. Hartu hor, ba. Luze goitxik. Behin aldatu. Hartu gora, bota. Hartu hor eta goitxik luze. Segi luzatzen. Bale, askatu hor. Behin hainkak, orman jarri eskuat. Horman jarri, bizkarra zuzen, hainkak beti parera, hor. Utzi hor. Eta libre. Eskatzen dut, bestera. Eskuat horman, bizkarra beti zuzen, gogoratu sorbaldak beti geldik, utzi sorbaldai eta utzi hor. Ben, askatu, gurutzatzen dut, oso zuzen, eskukin lagundu, hortik eta gora, ba. Bale, astiro, venga, guazen, bi arnaz golpe, hainkak batu, hartu arnazi, segi hartzen, eutzi, ba. Askatu hor, astiro, astiro, biribildu gorantz, hartu arnazi, segi hartzen, eutzi, ba. Suave, suave, suave. Bueno, beste barik, gaurko amatxute, zurinaz da anea askarraitzen dugu, hau pasuek, guren arte. Kaixo berriz ere, behin ariketa fisikoa eginda, osasun kognitiboa ere landuko dugu. Zita Alzheimerreko neurobiologoa da Ane, eta berarekin egingo dituzue garuna aktibo mantentzeko ariketak. Ane, zurea da hitza. Kaixo zurine, kaixo denoi. Garuna entrenatzeko exerzita programako ariketak egingo ditugu. Dementziarik gabeko pertsonentzako interbentzio programa da exerzita, eta bakoitzaren beharrei erantzuteko maila desberdinetako ariketak biltzen ditu. Ariketa hauek Zita Alzheimer Fundazioko web orrian daude eskuragarri. Saio honetan, exerzitako bi ariketa egingo ditugu elkarrekin, bai? Goazen lehenengo ariketarekin hastera. Lehenengo ariketa honen izena puzzlea osatu da. Ariketa honekin, oroimen bisuala eta gaitasun bizuespaziala landuko ditugu. Objektuak irudikatzeko, aztertzeko eta manipulatzeko gaitasuna da, gaitasun bizuespaziala. Gure egunerokotasunean oso erabilgarria da gaitasun hau. Horri esker, bi objekturen arteko distantzia kontrolatu dezakegu, aparkatzerakoan adibidez. Nola landuko dugun hau? Pantailan agertzen den irudiari arreta handiz begiratu. Bai? Erreparatu ondo. Ondoren, irudia aurrean izan gabe, puzzlea osatzen saiatuko gara. Bai? Begiratu arretaz pantailara eta saiatu irudi zatiak antolatzen lehenago ikusi dugun irudia osatzeko. Hartu tarte bat pentsatzeko. Bai? Listo? Osatu alduzue puzzlea? Ba zenekiten leku hau gorbeia dela? Primeran, orain irudietatik hitzetara pasatuko gara. Goazen bigarren ariketa egitera. Bigarren ariketaren izena letrak antolatu da. Kontzientzia fonologikoa, lanerako oroimena eta hiztegia landuko ditugu ariketa honetan.
Hitz bat irakurtzen dugunean ez dugu izki-zizki egiten, baina garunak hitzaren forma antzematen du eta hitza osatzen duten izkietan jartzen du arreta. Honela, izkiak desordenatuta egonda ere, hitza identifikatzen du. Pantailan agertuko zaizkizuen izki guztiak erabiliz, zentzua duen hitz bat osatu beharko duzue. Pista bat emango dizuet. Osatu beharreko hitz guztiak emakume izenak dira. Bai? Presaudete? Az gaitezen ba. Lehenengo izkiak honakoak dira. Ikusten duzu zein den izena? Miren. Ea bigarrena. Izena osatu duzue? Ines da, bai. Goazen hirugarrenarekin. Topatu duzue? Elena. Ea laugarrena. Ikusten duzue izena? Amaia, oso ongi. Eta hurrengoa, zein da izena? Maria da. Eta hau ikusten alduzue? Badakizue zein den izena? Ester da. Eta labur hau? Hori da. Eba. Beste hau, emakume izateaz gain, herri baten izena ere bada. Arantzazu, oso ongi. 3 besterik ez zaizkigu falta. Ea hau ikusten duzuen. Bai? Topatuta? Josefa da. Eta hurrengoa? Listo? Badakizu zein izen den? Angeles da. Eta azkenengoa, osatzeko hauexek dira izkiak. Izena ikusten duzue? Maite da. Oso ondo, guztiak eginda. Orain, etxerako ariketa bat proposatuko dizuet. Etxean ere garuna entrenatzea garrantzitsua da eta. Oroimen autobiografikoa da etxerako proposatzen dizuedan ariketa. Eskolako garaiak gogora ekartzeko eskatuko dizuet. Zer gogoratzen duzu eskolatik? Nor zen zure irakaslea? Egoera asko aldatu galda ordutik ona? Zein material erabiltzen zenuten? Hartu ezazue tartetxo bat eta galdera hauei buruz hausnartzea eta idaztea proposatzen dizuet. Bai, hori etxerako. Orain, gaurko saioa bukatzeko, zurinerekin usten zaituztet. Agur! Kaixo berriz ere, gorputza eta garuna entrenatuta gero, saioa biribiltzeko meditatu egingo dugu. Goazen elkarrekin, mindfulnessa praktikatzera. Horretarako, aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko duzu. Eser zaitez, pizkarra tente duzula inongo tentsiori gabe. Eta oinarri sendo bat ezarri, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoan izan, lesiori baduzu, jar zaitez, eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen.
arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Goza ezazu egonean egotearen sentsazioa. Ez duzu ezer egin behar. Ez duzu ezer aldatu behar. Egonean egon, besterik ez. Zuk egotea erabakitzen baduzu ere, zure buruak alde egiten du. Nork erabakitzen du alde egitea? Kontura zaitez noiz aldentzen zaren. Eta noiz erabakitzen duzun egotea. Utzi buruari alde egiten, baina ohartu noiz aldentzen den. Eta ohartu ere noiz zauden momentuan, egoten.
Egotea, egonean egotea besterik ez da. Etengabe sortzen eta desagertzen ari denari arretaz erreparatzea. Erreakzionatu gabe. Esku hartu gabe. Ohartu noiz erreakzionatzen duzun eta ondoren noiz erabakitzen duzun berriro egotera bueltatzea. Egotea, besterik gabe. Pentsamendu kate bat hasten denean, egotea erabakitzen duzu berriro. Beti izango duzu egotera bueltatzeko aukera. Ahaleginik gabe. Egonean egon, besterik ez. Egotea egitearen irteera da. Atsedena hartu egotean. Gozatu kontemplazioaz. Praktika ezazu, astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Mina aldakorra da. Ez da finkoa. Ez da egonkorra. Aldakorra da. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitzen zarete? Lasaitasun honekin, agurtzen zaituztet, baina joan aurretik kontuan izan garuna entrenatzeko ariketa bat proposatu dizuela Anek. Eskolako garaien inguruan hausnartzea eta idaztea.
Etxeko lan horrekin agurtzen zaituztet datorren adin berri saiora arte. Eskerrik asko!